ala urte luzez eta mila esker. Mila esker. Iruñerria, Jamaica Clash. Azken 3 astotako 6. greba eguna dute gaurkoa, Gasteizko Mercedeseko beharginek 3. azken 3 egunotan lantegiko lan gatazka hasiera itzuli da asteon. Enpresak eta sindikatuek asteartean berrekin zieten elkarrizketei eta asteazkenean zuten 2. bilera. Jarrerak hurbiltzen hasi zirela ematen zuenean ordea, zuzendaritzak sindikatuei adierazi die grebak dirauen bitartean elkarrizketak etengo dituela. Lantegian bertan bilera hasi bezain pronto eman zien erabakiaren berri. Ez da zuzendaritzak negoziazioak eteten dituen lehen aldia, ekaineko lan uzte jendetsuak hasi zituztenean ere, hala egin baitzuen alere, zuzendaritzak proposamen bat helarazi zien langileen ordezkariei asteartean soldatak aurten 5% igotzea eta lan malgutasunari arau batzuk jartzea eskaini zien besteak beste. UGTek, Komisiones Obrerasek, Ekintzak eta PYMek aurrera pausoak ikusi zituzten, zuzendaritzaren jarrera naiz eta aitortu zuten proposamena hobetu zitekeela. Elaren, Laben eta Esekaren iritziz ordea, ez da nahikoa eta ez ditu aintzat hartzen beren eskariak. Arratsaldeon guztioi, langile batzordea zatituta egoteak ez du eragotzi grebak erantzun zabala izatea, hala ere azken hamarkadetako inflazio handiena oztopo mardula bihurtu da. Lan hitzarmenak berritzeko negoziazioan eta metalaren sektorea da urte hasieratik, sindikatuek eta patronalak duten helburu konplexu horren jokaleku ikusgarriena. Hor Bizkaian bezala Arabako metalgintzako sektoreko sindikatuek lan hitzarmena eguneratzea eskatzen dute ere. Bada Joritzi Iglesias zelako kideak Hamaika telebistari adierazi dionez, Mercedeseko langileen grebek eta lan uzteek sektorari indarra ematen diote, hala Mercedeseko borroka Arabako metaleko borroka ere badela aitortu du. Hitzarmenduin baten alde Arabako metalgintzako sektoreak borrokan dihardu. Sektoreak ohartarazi du bere eskaeretan aurrerapenik ez badago, gatazka gogortu egingo dela. Duela 20 urte hitzarmen kolektiboa ez dela berritu. Daukaguna da hitzarmen bat, orain dela 20 urte baino gehiagokoa, eta tartean egon dira paktuak, eraginkortasun mugatuko paktuak, eta azkenengoa da 2015-2017. Eta 2018an hasi ginen berriz negoziaketetan patronalarekin hitzarmen bat egiteko 20 urteen ondean. Eta etorri zen pandemia, kantzelatu zen bilera, gero bultatu ziren tal, eta ja, abenduan, 2021ko abenduan, ados jarri ginen ELA, Komisiones eta Lab, eta gero SK, CGT eta USO gehitu zitzaizkigun, eta ja urtarrietik aurrera hasi ginen negoziazioak serio egiten. Lau greba egun eta gero patronala ez dela mugitu diote. Ematen digu dena flexibilidadean, malgutasunean berdin jarraitu nahi duela, ematen diguna da 1,75ko igoera gero bai bukaeran saiatzen da egiten 2026 arte erabaten hobesten zenbaki batzuekin nola berreskuratu orain ematen ez diguna, baina ez digu KPI hurbiletik ere ematen, kontuan izan behar dugu. 10koan dagoela gutxi gora bera gaur egun eta 1,75 jartzen du mailan eta hori ez da posible. Jardunaldian ere ez digu jaitsiarik ematen, hemen Araban 1755 ordu ditugu, Gipuzkoan eta Bizkaian eta Nafarroan, baino 30 gehiago gutxi gora bera. Orduan astebete gehiago egiten dugu lan hemen, behin eta hori ez da onargarria ez jaistea, daramatzagu urte pilo bat jaitsi gabe, lanaldia jaitsi behar da, bai ala bai, lana banatu behar da. Eta gero subrogazioan, subrogazio oso ematen diogu, hau da, geroz eta azpiko kontrata gehiago eta geroz eta prekaritate gehiago dago, eta patronalak oso mugatu ematen digu azpiko kontratazioa, batzuei bai, beste batzuei ez, guztiz injustua dena. Mercedesekin greba bateratua egitean indarrak batzeko balio izan duela adierazten dute ELA sindikatutik. Kontuan izan behar da, maiatzen egin genituen 3 grebetan Mercedeseko langileak ere deituta zeudela, eta ELAtik esan dezakegu pozik gaudela gure afiliatuek eta gure sekzio sindikalak erantzun zuelako, eta bai beste jende askok ere, baina egia da, orain Mercedes pilpilian dagoenez jende askoz gehiago ere atera dela, eta horrek indarra ematen digu izan ere, Mercedeseko borroka, Arabako metaleko borroka da. Mercedesen igotzen badira
baldintzak horrek arrastratu behar du sektorea. Udaren ostean KPIa lortzea bilatzen dute eta horretarako 3 greba deialdi gehiago proposatu dituzte. 20 urte ostean dinamika bat sortzen ari direla adierazi dute eta prekarietatea alde batera ustea bilatzen jarraituko dute. Horrez gain lanaldiak jaistea, subrogazioa eta bajen komplementuak hobetzea eta berdintasunean eta lan osasunean hobekuntzak ere eskatzen dituzte. Gaizaldatuta berriz Arabatik Nafarroara goa, San Fermin festei helduko diogu jarraian, baina asteko efemeride bati lotuta. 1978ko uztailaren 8an, German Rodriguez hil zuen Espainiako poliziak Iruñeko San Fermietan zezenketa ondoren amnistiaren aldeko pankarta atera zutela aitzakitzat hartuz, polizia tiroka sartu zen zezen plazan. Istiloak hirian zehar zabaldu ziren eta tiro batez hil zuten 23 urte zituen gaztean. Liga Komunista iraultzaileeko militantea zen, beste 50 herritar ere zauritu zituzten. Gertaerengatik ez dute sekula inor epaitu gainera. Rodriguezen hilketa jendetza batu zen eta Felipe González bera ere han izan zen 54 urte igaro dira ordutik eta gaur urtero legez omenaldia egin diote eguerdian eta peinek gainera gaueko 9etan ere oroituko dute German. Krabelin gorri bazara, gure bihotzean loratu zana, zuri beltzargaskiak suz grabatua. Are asko ekaitza, are asko hitza, zigor gabe errudunak, noiz justizia herriak. Krabelin gorri batzara, gure bihotzean loratu zana. Orde atzoko egunean istiloak jaso ziren Iruñeko katedralerainoko ohiko prozesioan, bestak beste ozen entzun ziren Enrique Maia hiriko alkatearen politikekiko desadostasun oihuak ikusi. Bada, Iruñeko Hamaika telebistako lantaldea San Ferminetako giroaz gozatzen dabil egunotan, bestak beste, oinez, txokoan eta txosnetan izan ziren atzo eta halaxe jaso zuten bertaratutakoen ahotsa. Superondo, bai. Momentuz primeran, Genituen gogo, kriston gogoak eta bai, superondi. Gogoz geuden, eta ja 2 urte San Ferminik gabe, ja oraingoan gustora eta parranda ugari. Gauez eta egunez aurrekin. Atzo pizkat lasai, lehenengo eguna zelako, baina ja, egunero aterako garenez, pizkat kontrolatu behar da, baina ongi. Egonez jolazten nire lehenkusina eta nire nahiarekin. Eta gero barkitoak. Bai. Jende mordotza dago eta primera pasatzen dugu.
Gainera musika eta guzti. Hori, musika da horrela gustatzen zaigulako askoz gehiago hau, besteak baino. Oineztxokoa beti euskara laguntzeko eta dena etorri behar delako ona. San Ferminetan etorri behar da ona. Bai, egia da gero eta gutxiago ditugula txosna txokoak eta eskertzen da behintzat hori, txosnak egotea eta bertan egon alitzatea. Osea, eske San Ferminek daukaten gauza herrikoienak dira txosnak eta aurten kendu dituztenez eta hauek direnez bakarrak, nire iritziz gaizki. Izan ere askotariko planak dituzte San Fermietan Iruñera gerturatu direnek, halere helburua denentzat bakarra da jaiaz, topera eta elkarrekin gozatzea. Euritxu baina potente, hala ere. Oso ongi, azkenean 6 hilabete da egun berezia eta gainera asko espero genuena, oso ongi. Posik, gogoekin, askoz gogoekin. Ze plan, bermutiko, poteo, lagunekin, kuadrillarekin, eta hori da helburua, ez? Ongi pasatzea, denak elkarrekin, eta hori. Agunero dekasi bazkariak, ez bada bazkariak plana poteorako eta hortik aurrera segitzeko frenen hori gabe, eta asteburuan imaginatzen du, larun batean behintzat, ez dakit, jendez gainizkago denez lasaixeago, baina gainerakotan, tope. Aprobetxatu orain bermuta, gero atxaldetan txarangarekin bolta eta gero, bukatzen dugu. San Ferminen bueltakoak horrela Gasteizagoaz bueltan orain kultura arloari heltzeko Bibat museoa 2008an inauguratu zen eta 2 museo batzen ditu honek Arabako Arkeologia Museoa eta Fournier Karta Museoa. Museoak bildumak zaintzaz gain Euskal Herriko hainbat zentroekin elkarlanean ikerketa ere bultzatzen du. Bada Jaione Agirre, museoko teknikari arduradunarekin bildu da Hamaika Telebistako lantaldea egiten duten lana hobeto ezagutzeko. Bibat museoa 2008an zabaldu genuen, inauguratu zen, eta bertan elkartu ziren 2 museo Arabako Foru Aldundikoak direnak. Alde batetik, Bendaña jauregian, hau da, 16. mendeko jauregi historikoan zegoen Naipe museoa edo Karta museoa, Fournier Karta museoa, eta beste alde batetik, aurretik Burulleria plazan eta Korreria kalean, Begile kalean zegoen Arkeologia museoa. Arkeologia museoa ekarri zen, eraikin berria egin zitzaion, orain momentu honetan gauden eraikin hau, eta bata bestearen ondoan jarrita sortu zen Bibat museoa deitzen duguna. 2 museo batean elkartuz, izenak esaten duen bezala. 2 museo hauetan bildumak nahiko desberdinak dira. Alde batetik, Arkeologia museoan ikus daiteke Arabako historia arkeologia objektuen bitartez, historia aurretik Erdi Aroaren bukaera arte. Hori nahiko klasifikazio kronologiko klasikoa dauka, baina bilduma oso interesgarria da eta benetan pena merezi du. Hau izango zen orduan parte berrian ikus daitekeena. Eta beste alde batetik, Bendaña jauregian daukagu Fournier, Felix Alfaro Fournierrek egindako bilduman denborarekin gehitu zaion beste kartaioko eta elementuekin daukaten bilduma.
Naipeak oso zaharrak dira batzuk, 15. mendetik badaukagu taroteko karta batzuk, pergamoan egindakoak, eta handik aurrera mota askotako kartak daude, musikalak, partituradunak. Badaude baita ere geografia ikasteko egiten ziren irudiak dituzten karta jokoak. Badaude baita ere ekialdeko, Indiako eta Japongo adibidez karta jokoak. Orduan, bilduma oso aberatsa da, horrek egiten du Bibat Museoa oso leku interesgarria, ze bi oso bilduma desberdin daude, baina baita ere Arabarekin lotura handia daukatenak eta benetan ikustera gonbidatzen zaituztet. Museo baten helburua da bere bildumak zaintzea, baina baita ere ikerketa bultzatzea. Orduan guk kolaborazio nahiko handia daukagu EHUrekin, ikasle asko etortzen dira, ona tesia egitera edo masterreko tesiak eta egitera. Eta horrek ikerketa bultzatzen du. Eta orduan, bilduma batek ez dauka zentzurik ez bada ikertzen. Behin ikertuta ezagutza bat sortzen da, eta hori gero erakusketen bitartez, aldi baterako erakusketen bitartez eta zabaltzen saiatzen gara. Horren helburua da Arabako historia ezagutzea. Gure asmoa hori da, jendeak ezagutu dezala zein dan bere ondarea, kariño hartu diezaiola, jakin dezala beraiena dela, beraien arbasoen materialak eta direla, eta hori nolabait zabalkunde bat ematea horri eta jendearen gana iristea. Azken batean erakunde publikoa gara, eta Naipe Museoko bilduma berezia den arren ere, kartak oso garrantzitsuak dira Gasteiz batean, bere ondarearen parte dira, eta hori transmititzen saiatzen gara. Bilbon berriz gaur, 2. eguna izango du BBK Live jaialdiaren 15. edizioak Kobetamendiko zuzeneko ikusgarri ez gain doako kontzertuak ere izango dira Bilbo erdigunean asteburuan zehar. Udane Arbeo lankideak emango dizkigu xehetasunak, adi. Bueltan da BBK Live jaialdia 15. edizioa izango du aurten eta koronavirusaren etenaldiaren ostegunetik hasi eta larunbatera bitartean hemen milaka lagun bilduko dira. Guztira 105.000 sarrera saldu dituzte eta beraz Kobetamendiko zelaiak jendez beteta ikusiko ditugu. 3 days, we're gonna have some fun, meet some nice people and enjoy the music. Es de mis festis favoritos porque junta naturaleza, música y amigos, porque hemos conocido a mucha gente aquí. Primer BBK, así es. Sí, de hecho es mi primer festival, nunca he estado en una así de camping ni nada. Hasieran pixkasea lasai egongo gea, goizez, geho lehenengo kontzertuta, eta usted gabez izango gara pixka potentio jungo geana. Eta azkenia berandu arte. Vam aquí a passar aquests 4 dies, 3 dies, 3 nits, bàsicament a veure tots els concerts, tenim moltes ganes de veure bastants artistes. Musika estiloei dagokienez eskaintza oso zabala izango da. Pop, rock, trap, musika elektronikoa denetarik egongo da. Gainera, mundu osotik etorritako artistak izango ditugu eta baita Euskal Herritakoak. Me gusta bastante Fibrillers, Stromae, que ha sacado ahora disco y tengo ahí ganas de ver cómo está el tema. Uy, pues tengo muchas ganas de ver a Alice, tengo muchas ganas de ver a Rigoberta, Chill Mafia. Yo por mi parte Kelly Lee Owens, VVV y Chill Mafia. Gogoazkat Chico Blanco ikusteko eta Nati Peluso ikusteko, batez. Eta artista gehienak kanpotarrak diren bezalaxe BBK Live jaialdira ere mundu osotik gerturatu dira ikusleak. Hain justu 75 herrialdetan saldu dituzte sarrerak. We're from Norway. Soy de Coruña, pero vivo en Barcelona, entonces pues cada año venimos siempre a BBK. Pues yo de Zamora. Yo soy de Málaga. Ni Zumaiarra naiz, eta lehenengo aldiz hemen. Katalan asko ikusi dut, baina euskaldunak eta ez goindikan. I'm from Hamburg, Germany. I'm from Canada. I'm from Phoenix, Arizona, in the States. De Catalunya, som de Barcelona, Igualada sobretot. Venim uns quants de diferents zones de Catalunya. Eta ikusle askok erabaki dute 3 gauak hemen kanpinean pasatzea. Hemen gauz, kanpinean, jendia bere lekutan jartzen, pizka bat tendak ondo jartzen, galdeak erantzuketeko prest gauz, hemen, eta ondino
nahiko tranquil, eta, bueno, gero kontzertuak hasiko dira, eta ondo, momentuz oso ondo. A mí es mi parte favorita, la verdad, es muy guay, muy divertido. De hecho eso, o sea, el primer año conocimos a un montón de amigos y cada año vamos como aumentando el grupo, así que es muy guay, muy guay. Eta musika izpide dugula, datorren astean hilaren 12an Gasteizko jaztaldiari hasiera emango zaio hiriburuan. Bertan nazioarteko artistaek esezik bertoko musikariek ere bere tokia izango dute. Horren adibide da hiriko eszena musikala berpizteko helburuarekin jaio zen Gasteiz musika elkarteak eskainiko duena. 6 egunez kontzertu eta jarduera desberdinak antolatuko dituzte hain zuzen ere Gasteizko kaleetan. Gasteizen sortutako Gasteiz musika elkarteak hiriko eszena musikala berpizteko helburuarekin jaio zen. Musikariek sortutako elkartea musikarientzat egina dagoena, hain zuzen ere. Kolektiboa Aiztogile kalean dagoen Daz tabernan egin zuen lehenengo jam sesioa eta horrez gain musika konboko laborategiak eta swing jam saioak antolatzen dituzte. Pandemiak sortutako egoeraren ondorioz, imaginatu daiteke ze zaila izan zen kolektibo guztiarentzat egoera hori eta hasi ginen pentsatzen nola berriro piztu Gasteizko eszena edo behintzat gu izateko elkarrekin jotzeko aukera nola izan. Orduan, hasieran hasi ginen ia edozein lekutan elkartzen, basoetan, izkutatuta, etxeetan, sartuta algenuen moduan, eta neurriak pizkat malgotu zirenean, erabaki genuen lehenengo helburu moduan jam sesio bat antolatzea. Musika eta haren historia kulturaren parte gisa ezagutaraztea eta sustatzea musikan interesa duten guztien topagunea izatea eta Gasteizko musika eszena ezagutarazi eta sustatzea autonomia erkidegoan, estatuan eta nazioartean dira helburuetariko batzuk. Azkeneko aukera oso interesgarria izan dena da jazaldiak emandakoa, hemen dauden proiektuak ikustarazteko aukera oso polita. Orain erronka berri bat daukate eskuartean, Gasteizko jazaldian kontzertu eta jarduera desberdinak antolatuko dituzte kalean. Bertan Aldakan, Itziar Jago eta Pau San Martin, Chick to Chick, Eder, North Coast Quintet, Apodaka, Obalala eta Josu Izagirre Sester egongo dira. Aldakan taldea da fusio talde bat, gero ere daukagu Itxi kanta abesi, bada Bessie Smith Blues abeslarien omenaldi bat. Gero ere daukagu Gasteiz Swing Band, sozial egin dituen banda, eta edukiko dugu jendea swing dantzatzen eta horrela. Chick to Chick hirukotea, swing eta jazz klasikoa egiten. Eder musika latinoamerikarra abesten. Obalala bosa egiten. Apodaka hirukotea ere edukiko dugu jazz manus egiten. North Coast Quintet, hard bop egiten dituena. Eta gero Josu Izagirre Sextet, da Charles Mingus omenaldi bat, baina Josu Izagirreren tema propioak izango ditugu. Eta gero edukiko dugu ere jam session bat, Gasteiz orokorrean abeslari eta musikari guztiekin. Eta jam hori normalean beti daukagu kontzertu txiki bat eta izango ditugu Andino anaiak. Musikaren kalitateari dagokionez ona dela antzematen dute eta jendeak gogotsu hartzen du musikarekin harremana duten jardueretan parte hartzea. Eta albisteekin bukatzeko kiroletan, datorren igandean uztailaren 10ean Ironmana itzuliko da Gasteiza. Gorka Urtaran Gasteizko alkateak eta Eduardo Martinez Ironmanaren zuzendariak hiriarentzat aukera ona dela aitortu dute, ikusgarritasuna areagotzeko eta ekonomikoki bultzada suposatzen duelako entzun.
Uztailaren 10ean Ironmana Gasteizera itzuliko da eta gainera dizdira osoz egingo du ibilbidea berriro ere hirigunetik igaroko baita. 2022ko Ironmanaren lehen zatia igeriketakoa izango da eta Uribarri Ganboa urtegian 3,8 kilometro egin beharko dituzte igerian. Jarraian bizikleta iritsiko da 180,2 kilometrorekin. Iringuruan dauden herriak zeharkatuko ditu 3 itzulitan eta tarte batean gainera Doneiakue bideko zati bat egingo dute triatletek. Triatloia amaitzeko 42,2 kilometro egin beharko dituzte Korrika Gasteizko erdigunean, Erdi Aroko hirigunearen inguruan. Helmuga plaza berrian egongo da. Gasteiz bezalako hiri berdeak ere erakargarriak dira horrelako ekitaldiak egiteko eta jorratzeko. Eta gaur ere ikusten dugu nola hiri berde batek, Gasteizek ere, aukera izaten du horrelako ekitaldi polita eta nazioarteko mailakoa dana erakartzeko gure hirira. Maila goreneko kirol ekitaldian dagoeneko izena eman dutenen kopurua 2500 triatletekoa da eta atzerriko parte hartzaileek presentzia handia izango dute. Horrek guztiak nazioarteko proiekzio handia emango dio Gasteizi. Unos días en los que la ciudad está completamente llena y que además supone un impulso a la economía local también muy importante. Gainera, kirolari horietako batzuek urrian Kailua Konan Hawaien jokatuko den Ironmanaren munduko txapelketarako sailkapen plazak eskuratuko dituzte. Bada gauza korla iritsi da albisteiari agur esateko ordua, gaurkoan Okimuki taldearen nire bidetik kantuarekin utziko zaituztegu biziola sesionetik zuzenean, horren bestez gustatuko zaizuelakoan besterik ezuraldetik hauek izan dira eguerdiak guran aurrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.6 atarian asteburua izan.